www.radiovoce.info. Kama ikasle antolakundeko kideok duela bi hilabete martxan jarri genuen nazkatuta gaudelako ikasleria martxan dinamika. Eta zergatik gauden nazkatuta, ba, azken finean ikasturtea oso zaila izaten ari da, bai gure hezkuntza prozesuan eta gure bizitzetan, eta hortaz ikasleok ondorio hauek ordaindu behar izateaz nazkatuta gaude. Horregatik gure ikastetxeetan, ba, tokian tokiko arazoak salatu egin ditugu, antolakuntzaren beharra azpimarratuz. Horrela gaur egiten dugu deialdia hemen manifa honetarako, zenbait aldarrikapenak mahaigaineratzeko, eta bereziki gure Euskal Eskola Herritar eta Burujabea mugarri dugun sistema berri hori aldarrikatzeko. Horrela gure aldarrikapenak dira alde batetik kontrol soziala desagertzea, beste batetik ikasaletako ratioak jaistea, gainera ikusten dugu euskaraz ikasteko, euskaraz ikasi ahal izateko baliabide nahiko ez ditugula eta jarri beharko genituzkela, eta gainera bukatu behingoz zonifikazioarekin ematen dena Nafarroan. Horretaz gain ikusten dugu protokolo eraginkorrak sortu behar direla eta gainera ikasle honitza entzun behar dela, eta azkenik baliabideak doakoak izan beharko litzatezkela ikasleentzako. Eta gehien bat hori, ikasleok erdigunean egon behar dugula, ikasleok hitza izan behar dugula, izan ere ikasleok hezkuntzaren protagonista gara, eta hortaz hezkuntza komunitateko edozein erabaki gurekin erabaki hori hartzea exigitzen dugu. Zure tokian geratu. Radioak izatea, baliabideak, protokoloak, eta nire dut zure zertarako. Izitik doan, zure arazoak, gozatzen laguri. Zure bizia, animatura. Zezanita, geratu zure tokian. Ondorioak ikasle portaindu behar izatea, azkartuta gauden.